Alaiaren abentura magikoa, euskal mitologiari buruzko ipuin bat. Tekstuak eta ilustrazioak Isabel Sebastian. Udaberriko goiz eder batean, Alaia oma basoan zegoen. Bat-batean, zerbaitek atentzioa eman zion. Harrituta ikusi zuen, perretxiko baten gainean zera zegoela, iratxo bat. Torik, horrela baitzuen izena iratxoak, bere lurraldean gertatzen ari zen arazo bati buruz hitz egin zion. Basoko sorginak Mari jainkosa baitua zuen. Sorginak Mariri inbidia zion eta haren boterea eskuratu nahi zuen. Mari gabe, beraz, naturaren oreka galdua zen. Hala bada, Alaiak bere laguntza eskainiko dio Tori iratxoari Mari jainkosa askatzeko eginkizunean. Horretarako, basoko izaki mitologiko ugariren laguntza beharko dute. Mundu erreala eta mitologikoa nahazten dituen istorio polita da Alaiaren abentura magikoa. Emozioa eta umorea barnebiltzen dituen ipuin zirraragarria. Familia osoarentzako abentura da. Ilustrazio eder eta magikoz betea. David eta Elisabetentzat, beraiekin partekatzen baitut bizitzaren abentura magikoa. Ezagutzen alduzu omako basoa? Bizkaiko lurretan fantasiaz beteriko baso bat dago. Kolore deigarriz margotutako zuhaitzez betea. Leku miresgarri horretan hasten da gure istorioa. Udaberriko goiz eder batean, Alaia natura zientzien ikasgaiko lan bat prestatzen ari zen basoan. Hala, bertan hasten zen landare bakoitzaren izena bere koadernoan zehatz-mehatz idazten ari zen. Hala nola landaren formak, neurriak eta koloreak. Irakasleak lan hartan egindako alegina aintzat hartuko zuen, ziur. Beraz, Alaia guztiari arreta handiz begiratzen zion. Bat-batean, zerbaitek bere arreta ekarri zuen. Zuhaitz baten ondoan, hasten ari zen perretxiko bat ikusi zuen, eta zerbait arraro ikusi zuen. Distira bat? Galdutako bitxi bat? Agian, bere zorioneko eguna izango zen. Hurbildu egin zen, hobeto ikusteko. Harrituta, ohartu zen, perretxikoaren gainean iratxo bat zegoela. Sample complete. Ready to continue?